Bueno, eta joku badakau prestatuta hemen, Joku bat etxekuentzako ebai. Txetik horreongo zeate ikusten da zengo hor dakazu etxerri guztia martxan bere atalekin eta da, baino hemen galdera ikurtxo batzu daude. Begiratu. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6 horiek hementxe dazkau. Igor eta bion artean jarriko ditugu aldeun oberen, aber asmatzen deun aurrenengoan. Zuek etxian ere bai aldezue asmatu, bale? Eta ni hasiko naiz, bale, Igor? Ondo ditzen? Ikusiet luma, usten dut badakitela zein dan. A ber, pegatinatxo baterako eta mendikan. Oso ondo. Eta nik usten dut duda sartzen nahi zeit hau edo hau dan edo hau. Baina nik uste dut honei jarriko jatela. Luma. Ederto, ondo indet? Bai. I artista eiz da. Luma, zuek etxian luma erabiltzalde zuen jatetxian. Bai, guk egiten duguna da, temperatura basuan egosi, 12 ordu 65 gradutara, eta gero plantxatu egiten dugu eta laban bokatu egiten dugu. Eta jartzen dugu orain pure patata bategaz, violeta duen kolorekoa dana, frantsesa, eta gero jartzen diogu patxoi pizkatxo bat, trigero batzuk, eta gainean enoki zeta bat. Ona, bikain. Bueno, eta etxekoentzako luma pusketa bat erosten badue arategian, zerrin esango zenio niteko etxian, hola. Zertako da honena egosteko, prejitzeko, baki txerrikiak daneako balioula, Laban oso ondo geratzen da, egosita, baina, sartaginean bere, buelta eta pizka bat gordintxu barrutik oso ondo geratzen da. Oso ondo. Hemen botako zion niguain salda, bale? Ja ardua evaporatu zaigu alkola, ederto. Txerrin salda botako diot, dana? Bai, bota dana, bai. Bero egingo duguna da kolatu, gero. Vale, bikain. Bueno, zure txanda da, Aber asmatzezun, nik ez dakit asmatueten, usten de baiet, baina euneko egun zio. Urrengokoa da presa, eta bueno, hemen jarriko diogu ya. Presa, vale, presa. Zer da, luman antzeko zerbait, ez da? Bai, kortenetariko berezien antzekoa da, jendeari gustatzen zaiona, eta bueno, gauza askotarako erabili alda, marinatu alda, espiko moduan jateko, gitxe egin da jarri alda karpatxo moduan, egin alda bere laban edo brasara egin alda bere oso ondo, da versatil moduan, da gauza asko egin aldiako. Asko gero lumakin beha pasatu gara, baina lumakin eta mengo beste pusketa honekin guendikan ez deuna esan zein dan, horrekin guain bai lomo antzekoak eta nola iten dian, zenbat koipekin barruan beteatu eharrakin, Bueno, nire txanda da, sekretua. Ai, ama, nik usten dut hau paletilla ipeuta dihuala. Sekretua. Dekon izenarekin sekretua izango da. Besuan onduan. A ber, sekretua nik usten dut hau dala. Ados. Ederto. Ados, bagoaz txirriki txarraka. Sekretuare bai, ze gauza hona da, gaur egune bai, sekretu ni parrillan gustatzen zait, eharraek, Zuek nola iten dezu sekretua zuen etxian? Gu bere, egosi egiten dugu bere, 12 ordu, 65 gradutara, eta gero laban egiten dugu. Golpe fuerte bat ematen diogu, eta bere oso jugoso geratzen da. Niri gehienetariko gustatzen zaidan da. Pusketa, ez da? Kanpotik eratzen da kriskitsua eta barrutik jugosoa. Eharra, bueno, zure txanda da, muskerra, jendia jakiteko, da lagarto. Ez da lagarto basamortuan da ibiltzetan hori, Da, pusketa, zuga dibens kartan jartzen dezunean lagarto, jendia zesateo. Jendea geratzen da horan, zer da, hori, lagarto, zer deko bustana edo zer deko, Eta, bueno, guri asko gustatzen zaigu, orain dela gitxe artez genuen ezagutzen, gutxako bere berezia izan da, sekretua izan da gutxako muskerra. Eta, bueno, jarriko dugu, hementxe. Hortxe, ona, bagoaz betetzen pixkanaka, bi falta zaizkigu. Ezkegia, hemen Euskal Herrian, atalaue guztiak, nik usten dut gertatu zaigula pixkat, ni arrantzalia izan da, atunakin bezala. Guk leno atuna, bentrezkalde batetik, lomo bestetik, eta etzeon atal gehiago. Baina bai hegoaldian eta bai Amerikarrak eta zenbat atunak, zenbat atal ateatzizkioen atun bakoitza. Lomo goian bi atal, hemen parpatana, gero burukua, atal mordo bat. Eta txerriakin pixka berdina gertatzen da, ez da? Gainera atuna da itxasoko txerria. Bai. Orduan, guri berdin. Baserrietan edo txikitan egon garen aititegaz eta txarribodak egiten eta ia gehiena zan txorizoak, buskentxak, odolosteak eta gauza gitxiago. A ber, guain ere txanda da. Kastaina, da kastañuela. A ber, nun topatuko denik honentzako lekua.
bakit buruan dala, bi bakar gelditzea eta buruan da. Eta sorpresa, nola sorpresa nik usten dut hemen goikoa dan, nik uste kastaina jarriko jola behian, hemen. Ondoan nabil? Bai. Vale, zuk erresa da kasu asmatzeko, Zuk erresa da kasu asmatzeko. Kastaina, erabiltza alde zue kastaina? Kastaina gauz orain gure partikulari mazdean gauz egiten da, atarako dugu hile bat barru, gutxako parte oso berezia da, kostatu zaigu, etxera ekartea, eskatu genuen bere epokan eta eziguten ekartzen, eta da pizka bat hori, glandula salibar, deitzen dana da. Egiten da bena da, hori, saliba edo animaliak aukiteko, eta bueno, da parte oso berezia dira oso txikerrak, eta egiten duguna da, temperatura basuan eta gero sukalki moduan bukatu. Bueno, jarri hor azkenengua, izan ben, guain belarri karrilerak, diala masaiak hori, gehiago ezagutzen dugu, baina guain jarri behar desuna bai, sorpresa hori. Nun topatzen dugu hori, buruan dago, sorpresa, Bai, beste korte bat da, korte berezia bere, ederra, txerria dana da, ederra. Esategu eskazalak jabero kiteko balio guela, dana balio guela, ez da? Bai. Oso ondo, indeu, nik uste, ez dakizuek etxian zen musibilizeaten,